Amalau hirurogeita bost. Mejor tiempo para Zarazu A. 20-14-65. Urrengoa, Laredo A izangoa. Baita, azteko hauek. Hemen dira Laredo Tarrak, amaitzen, nolatu gorde. Zumaitzak zera, ia, zera. Ez dut egotuko, Laredo da, 20 minutu, errogitzen zazpizundo, irurogeita amasei eguneneko. Tiempo para Laredo, 20-47-76. Jarraian, Orio B izango du. Azkeneko taldetxo honetan, AZT-ko heltzen bakarra, Orioko bigarren taldea. Amaitu du baita ere, Orio P. Hauen denbora, 20 minutu, 20 segundo. Jarraian, San Pedro A. San Pedro Tarrak baita ere amaitzen. Amaitu du San Pedro bere lan. Orain arte esango dugu, denborari honena dela. 20 minutu, 12 segundo, irurogeita hamaika eguneneko. Mejor tiempo para San Pedro A. 20-12-71. Jarraian, Arkote izango dugu. Hauek ere azten ondo jarduteko gogoarekin, indargarrituta, jenderarekin. Amaitzen, para login ditu, emetortziko dugu. Login ditu, emetortziko dugu, laurogeita hamaika eguneneko. Tiempo para Arkote, 20-18-91. Jarraian, Pedren izango dugu. Aurten ez dira, iazko denborak, hobetuko. Azkeneko tangera, Pedren japatzaigu, gero urrei bai, Castro A, Ondarribia A, eta hori, hau ez zapatatuzi. Urrengoa, Pedren minuta. Amaitu, 20 segundo, post eguneneko. Orioko bigarren taldearen denboran, segundo berean sartu dira, baina aldutik
Pedreña. Jarraian Urdaibai. Amaitzen baita ere Urdaibai. Orain arte, denborarik onena. 20 minutu, 3 segundo, 3:37 proba. Ondarregia, Orio A. Pedroren denbora, 9 segundoetan, horretu dute Urdaibaikoek. Castro bere lana baiten eta denbora ona 21:03 eguneko. Tiempo para Castro 20:21:53. Ondarribi izan dugu jarraian. Ondarribi zen Lehenengo, 19 segundo, tú berrogeita zazpi segundo, 54 eguneko. Mejor tiempo para Ondarribi. 19:47:54. Horrek esan ez du, hobeto dutela. Orio bakarrik pasatzeko. Ondarribi hotela liburuaren hemen ikasten duena, lokatu, ordinatzen Orio eta Artillero bakarrik ikatzen zenen, gaur da Ondarribitarren aukera. Amaitzen Oriotarrek, amaitu zen, eta laizzer zakin dugu denbora. Bueno, badugu, irabazle berri bat, 3 eguneko gatik. Oriok egin du, 47:57, eta Orio, 47:57 eguneko gatik. Ondarribitarra izango dira, benero farmatik horretan, hirugarren taldea irabazten duena. Beraz, gaur ez dugu, edurati hona izan. Aurrera eramaten eta oartako izango ditugu lanak. Elkarte inguruan gogoratu 6 egunak hankari bat gehiago izango ditugu gaur. Gutxetatik pasa, dena jaso eta hortikan irtetzeako denbora joango dugu. Ikusiko dugu, zer modu amaitzen dugu.